Gaur Gaizka Leitza dugu gurekin platoan. Leitzarra eta musika eta ikus-entzunezkoaren artean ari da lanean. Beraz, goazen berarekin hitz egitera eta ea zer kontatzen digun. Ongi etorri, Gaizka. Eskarrik asko. Zer moduz? Oso ongi, hementxe. Ongi. Aiatu berri, hemengo plato txukun berri honetara. Ja, etorri zara, ja, ikustera aldatu dela, ez? Evoluzionatu dugula pixka. Bai, evoluzioa oso positiboa. Gainera zu ere, xaloarako lan egiten duzula? Bai, tarteka hitzen nahi xaloantzako gauzitxo batzuk grabatzen, tala. Baina zu berez, artearen munduan, non kokatzen zara, edo zer zara zehazki? Galdera ona da, eta zehazki nik uste naizela deus. Vale. Baina, arten mundun, eske, indot lana arlo diferentetan, soinu teknikari bezala, kamara gile bezala, argazki gile bezala, diseinua gustatzen zait, eta horrez aparte musikari naiz, orduan, esaten da gaina justu disiplina honetan inbara osola espezializatu, esaten da espezializatu inbar dela, ni kontrakoa, ni beste alden, denetatik pixkoa diket. Igual, beki, ezagit ni espezializazioarena ez dut hainbeste entzun, bai entzun dudala, aukeraketa egiterakoan, bai, Joan Bartzarela alde batetik edo bestera, baina benetan, errealitatea da, ni beti entzun dut, egin behar duzu denetarik, ez? Inkluso matematika, gero fakturak egiteko, eta dena delakoa, ez? Autonomo bali mazan matematikako ikastaroa obligatorioa. Obligatorio, bai. Beraz, unkitzen duzu pixka bat denetarik, baina gehien bat kamararekin edo zerikusia duena musikaz aparte, ez? Bai, esango nuke lan mundun gehien bat baiet, soinu teknikari bezala ere bai haitu naiz, eta oandik tokatzen zai joatea, behin baino gehioan. Herri ne bai ikendien profesionalki eta ez profesionalki, auzolanen, ni auzolan gintzatik heldu naizen perfil bat naiz, nolabait esatatiken, eta herri nindien ekimen mordoizko, inkontablea da kasik esateko. Eta bai personalizatu edo txukundu edo ditot edo grabatu, argazkitu. Eta hoxe, denetatik iketokatzen zait, eta nik uste badela puntu bat hori ez, auzolanetik heldu naizen puntu hori dela, hasi nintzen zegoanangatiken ez, zehonakin iken, promozionatu behar da hau, grabatzeu eta ikeu zerbait, edo pentsatzeu nola indezaken, eta hortik nator. Eta txikitatik izan duzu ezakit artearekiko edo grabazioarekiko, musikarekiko gustu hori, edo izan zen, ezakit diozuna ez, gaztetan, auzolanaren bitartez, deskubritu zenuen zerbait. Nik uste umetatik heldu zaitela, kamera eta soinu eta hoi ez, txikitatik heldu zaitela da marraztea, edo puntu hori bai, pintatzea, txikitatik joan naiz pintura klaseta eta hola. Baina musikana adibidez ja gerora, de hecho 15 urtean arte enun inoiz instrumentu bat ikutu, nire etxean etxean musikaririk. Eta gaina izan zen kuriosoa, zen lagumatek erosizun bajoa, eta nik esaten nuen tipo, hau ez daki bajoa jotzen, eta erosido bajo bat, ez? Etzekien erosi? Etzekin jotzen, eta erosizun bajo bat, eta nire tipoak ez daki jotzen da erosin do, ez? Zenbat diru edo ez dakitula, eta ginen oso lagunek gau hendik, Eta momentu hartan hartu nuen arreban gitarra, eta hasi nintzen jotzen akorde bat egun guzti akorde hoi, eta nire kabuz gero ikasi ginen elkarri lagunduz, eta gure kabuz ikasi ginen hori da. 15 urtetan sartu nintzen musikara eta adolescente baten grin horrekin da pasio horrekin, ez? Bueno, behintzat ez, porque batzutan gertzen da, txikitan hasten direla musikarekin, ez? Igual gurasoak bidalita edo dena delakoa, eta gero ja, nera bezaroan, ez dut egin nago. Ez dut hau egin nahi, ez? Ja erreta aiatzen da, ez da? Hori da. Gure kontrakoa. Sartu zinen, pasio guzti horrekin, beraz. Eta denbora librea eta historia guztia. Orduan egunero gitarra jotzen, egunero tarte bat dedikatzen horrei. Eta suerte eukin un ingurune bai baneukela jende bat interes horrekin, eta ensaio lokal bat nolabait agentziatu ginen udalakin hitzein da, eta hor ja, hasten zanen elkartzen beste jende batekin, ja hor biderkatzen da dena, ez? Zure ezagutzak ze bestek erakutsiko izu edo ikusiko jozo jotzen edo ikasiko oso konpartitzen edo bestekin funtzionatzen, nola izatatiken, orduan hor ja biderkatu zen ezagutzeko edo ikasteko aukera eta... Printzipioz hasi zinen bakarrik orduan, klasetera joan baino lehen, hartu zenen gitarra eta hori zinen praktikatzen. Bai, ikasi ginen gure kabuz, de hecho elkarrekin, Julen da, Julen Zeballos, dela guain nire taldeko bajista dena.
Eta hoxe, hasi ginen jotzen, interneten bideoak ikusi, kopiatu jendea, gaizkin, eta lotxik ez euki, hori importantea izan zen, lotxik ez eukitzen. Hori beti da importantea, ez? Baietz. Bai. Eta gero orduan hasi zintuen klaseak ematen. Gero ja denborara urte bat eginen, bai. Leitzan bertan edo... Bai, Leitzeko musika eskolan, baina zen graziosoaz ez gu ginen konrienten kontrako aldea, ez? Beste gauze batzu nahi ginen zen, mundu guzik solfeo ematen zunen, gu esate ginen bira, pues ga, 3 lagun, nahi duna gitarra jo, klasek dio ordu erdikoak, eta irakaslei esak ginen, zidutun zaizo, elkartzen baga ordu eta erdi 3 batea. Eta irakasleak, bai, eta orduan jatek ginen 3 gazte, gure pinta guztik eta gure instrumentuk hartuta horrea. Hori ideia hona da, joder. Bai, irakasle gaina oso ongi hartu zuen, eta bai zen behar ginuna. Osea, egon ordu erdian gizon batekin esplikatzen blueseko nik ez dakit zer etzen interesaten zitzaion zerbait. Elkartu ginen, da zete ginen, atea bestia, favorez. Txegi gara, ez dakit, pues hola, adolescente batzuk dena ematen hor. Bueno, interesgarria ere irakasleak horreri heldu ziola, eta ez, bat egin zuela zuek nahi zenutenarekin, ze ez da beti gertatzen, ez? Osea, hori uste orain baiari garela horren alde edo jotzen, ez? Metodologia berriak edo ikusi zer nahi duen zure ikasleak eta horreri eutxi, ez? Bai, egokitu eta gero baita ere, zazkenean bestela ez du funtzionatuko inoiz, ez? Ez hezkuntza sistema. Baina, leheno igual ezen beste gertatzen, ez? Eta orduan, guai, irakasle horrek ez dakit. Bai, leheno igual estriptogoa zen, edo, hola uste du behintzat, eta gizon honek behintzat oso jator hartu zuen, eta azkenen eskatzen ginen zen eozin gauz, adolescente makarra batzuk eskatuko zioana, ez? Eta bai egia da, berak oso ongintzula, eta diu kriston kariñoa. Guain itzein goban une ozinekin denak diu kriston aprezioa gizon horrei. Zeu bai. Ze beharrezko horrelako jendea egotea, gero hori sortatzen diren base horiek ez itzaltzeko, ez? Bai, hori da, irakasle ofizioan garrantzia ez, da superimportantea, umetatik hasten gara, eta joder, irakasle honak beti akordatzen ditu. Txarrak ebai, baina batez ere honak akordatzen ditu denak gaina daukun norbait, ez? Eta horretatik sortu zen zuen taldea, osea, gazte horietatik sortu zen orain duzuen talde hori, edo evoluzionatu egin du nahikotxo orain zareten horrera arte? Evoluzionatu du edo ondudie bide diferentek, baina gutxi hora bera horra zen elkarrekin ike hori, ez? Osea, musika, de hecho, hola ulertu du hasiera-hasieratik, ez? Elkarrekin iken den zerbait, eta ez nik nire etxen iketena, nik nire etxen iket ikasi, jotzen. Baina gero egitan jotzeu elkarrekin, ez? Pixko bat hori zen gure funtzionatzeko modue. Eta, bueno, pues hasieran hasi ginen Julentani, hasieran, eta gero bazaduen beste bilagun, Guaman eta Yuri, eta denak hasi ginen gutxera bera elkarrekin. Baina Julen hasi zen gero bajoakin beste talde batzutan jotzen, berbena baten, punk talde baten, hola. Eta ni berriz herrin gelitu nintzen, Julen joan zen Lekun Berrira eta beste herri batzuta, Iruñen eukizen talde bat. Eta ni berriz gelitu nintzen herrin beste lagun batzukin musika talde bat. Inginun, metaleroa, hola, makarra altzen ilunena eta altzen gogorrena. Eta aiatu zen momentua, talde hori bukatu zena, Julen ebai nahiko librezio hona, eta esan ginen, inoiz ez duen elkarrekin deuz, eta guretzako zen zerbait importantea edo nahi ginuna. Eta hori bezala metal talde hortako bajoa jotzen zuna, hasi zen bateri jotzen erekin, ze berez perkusionista da. Eta hor badao puntu oso importante bat dela elkarrekin jodu asko. Elkarrekin jodu, kalen, gitarra eta kaja flamenko igualtzun harrapatzen duna beti jodu konpartituta, bai Julenekin eta bai Jokinekin. Eta hor sortzen da elkarri zautzeko modu oso berezi bat esango nuke. Eta super sakona, ez? Baina ikusten gara eta lotzen gaito zerbaitek laguntasunez aparte, ez? Da hor mundu handi bat gure arten. Eta horrengatik dauket nik uste guain dauketen harreman estue jende honekin delako, daukelako azpi mundu musikal hori dena elkar ulertzena bezala, ez? Eta bueno, hortik. Egia da, ez? Ozen direla horrelako harreman nahiko estuak bai artista taldeetan, edo antzerki, dantza edo musika taldeetan, ez? Laguntasunez aparte, badago beste zerbait ez, lotzen zaituena eta bai horrelako harreman estuak sortzen dira. Gure kasun bai, eta gero, lehenagotik bai lagune ginen, etzen horra hasi ginen lagunek izaten, orduan betidanik lehitze herritikie da, betidanik izautzen ginen, eta betidanik ingurun ibili ganola bait. Baina gero bai esango nuke, guain den taldea ezinezkoa izango zela, ez balen baginun pasa 1000 ordu elkarrekin ensaiatzen, gaizki jotzen, alperrik jotzen, eta proiektu pile bat hor hasi nahien, eta horrek denak eramaten zaio, paingo puntu ontara.
Eta egizan oso pozik gaude talden formatoakin, baterista joan zaigu Kataluniara eta hola, baina... Bai? Bai, bere arazo edo egoera personal batzungatik joan zen Kataluniara bizitzea, eta saiatzen ginen hola lotzen kontzertuk denborakin eta hola, eta... Etorri alizateko kontzertutarako... Hori da, etorri alizateko. Baina, gero hori komplikatzen hasitzen da, berak esan zion, biharuzazue beste norbait, nik ezin dutenen joateko, eta gu dauko supergarbi bera dela taldeen parte, osea, taldeko aitako bat da, eta berak aldonen berak joko do, itarten dauku beste baterista bat, eta bain berekin gauden saiatzen, eta bueno, denak hartu behar do bere forma, eta puzlea osatu behar da, ze baterista berri daiken esfortzu bat, kantak ikasteko, amoldatzeko eta bidena, dena joan gartzeko leku bat, baina guk ulertzen du taldea dela, Jokin, Julen, Gaizka, eta bain ikaitz. Asike, hirukote laukotea hor gaude. Eta nola du izena, zera hendik ere ziogun jarri izena? Saudade, saudade hitzetik heldu da, portugesezko nostalgia hitze bezala, eta nola jatu ginen sodaera, badago Cesaria Ebora izena don abeslari tradizional bat, dena Cabo Verdekoa hola zerbait, eta badago abesti bat dena sodade, saudade, esaten da berak, eta hori nostalgia, eta saiatzen gare bai horrei segitzen ez, nostalgia hitz horrei segitzen bai musikan, eta ikendunan, gure argazkitan, gure diseinuatan, saiatzen gamaten horrei puntu bat. Zuek, konposatzen dituzue zuen abestiak, edo badira, ez da egit? Bai, abesti guztik gu konposatutako die, eta azkenen denbora zemak izonen jotzen, bersio jo dituzonen, eta espertu zanen hortaz behar dozo gehiago, ez? Eta gehiago hori heldu da, nik uste, nire kasun behintzat zerbait eskaintzea behide, ez? Ikasi duna musikan, oain jenderi eskaini zerbait berrie ineztena, nahiz eta den asfaltuta da hon, bintzat zerbait gurea eta zerbait etxen ine, hola, esatetik. Eta nork egiten du paper hori edo, ze beti daude, ez da egit, batzutan konpartitzen dira rolak, ez? Baina beti badaude rolak edo, orduan badago pertsona bat beti konposatzen duena, o partekatzen zuen lan hori? Konposatzen duena normalen naiz ni, eramaten duena idea bat, baina beti azpimarratzet pile bat, eramatetela idea baten saio lokalea eta nire taldekidek bakarrik egiten duela mejoratu, nik eraman dutena, ez? Eta nik behar dut beraien parte hartze hori, ez? Etxen konposatu ezaket, ordenaurekin ja gaur egun konposatzea, ezaket ordenaure bat, programa bat, soinu txartel merke bat, eta ja gitarrakin zaude ordenauren eta grabatu ezakezu erreix, baina hor bakarrik naho ni, daude nire ideak eta nire ikusteko modue abesti hori, ez? Gero sartzen denen nire taldekidek emate joa beste dimensioa, beste puntu bat, eta guzti hori behar dutela sentitzen dut, eta taldek edo konposatutakoak behar dolare bai, edo merezi dola nola baita esatatiken. Nik indakoa beti sentitzet edertu iken duela, edo hobetu aratago eraman, eta gero asko dare bai, ensaio lokalen jotzen jartzea, hori niretzako da superimportantea, talde hasi berrintzako gomendio edo niretzako oso garrantzitsu den zerbait dela jarri ensaio lokalen, bat bi hiru lau hastenga eta bakoitzek jozala nahi duna bukatuko dola bide bat hartzen eta zerbait polite sortzen, ez? Askotan joatenga komplejoa itea gure konposaketa edo gitarra bakit nola, eta realidadea da, jartzen balin magatenak gogoz jotzen sol, funtzionatzen dola askotan. Sortzen duzu zerbait, bakoitzek aportatzen dionakin, jotzen donakin edo jote zuzten donakin, askotan da nahikoa, eta nik nire etxenenun konposatuko linea bat osoa dena bakarrik nota bat, ez? Baina gero elkartzen garen saio lokalen eta funtzionatzen du, beste forma bat hartzen du eta handitzen da, zabaltzen da. Beraz, experimentazio puntu hori ere izaten duzue lanetan? Beti. Beti da ensaio lokalera joan eta jotzen jarri eta inoiz ez da konposatu idatzitako, inoiz ez da idatzi gure abesti baten letrak bai, baina akorden linea ez da inoiz idatzi, beti da jotzen dena eta momentuk eskatzea izona, hori bai da polite eta nik uste konposatzeko garaien zerbait importantea dela. Zer eskatzen dit, ze norata eramaten nagoenek gaur, eta ea bihar, bai, norata eramaten nagoen, ez? Azkenen konposatzea da denbora eta nola esan, dedikazioa eskatzen duen zerbait. Eta behin da berriz gauze bera azkenen gaur eskatzen ditau, bihar eskatzen ditau, orduan zein da egokina, zeinek betetzen hau gehiena. Baina bai, esperimentazioan etzako da zerbait importantea, zerbait idatzi eta jo, gure kasu behintzat ez do funtzionatzen. Batemategi funtzionatuko jo, ba guri ez. Eta adibidez, zu, imaginatzen dut, hobi moduan edo hartzen duzula hau, ez? Osea, berez, ez da zure lanbidea. Ez. Eta noizbait pentsatu duzu zure lanbide bihurtu? Nire lanbide bihurtu. Bihurtzea baino gehiago pentsatu dut politi izango zela, ez? Ontaz lanitea, musikatik lanitea, eta
Azkenen musikatik lan egiten kontu hau askotan esaten duen ematen du izan behar duzuela musikari bat eta kontzertutatiken zure bizia irabaziko zona edo zure proiektu musikal batetiken bizi irabaziko zona, ez? Baina, bueno, musikari bezala bizi irabazteko modu asko daude. Jendea da interpretea orkesta baten, ez? Daukazu partitura bat jo beharra dozona, eta zure lana da bakarrik hori jotzea, edo badao jende bat konposatzetiken bizi dena besteik gabe, edo oain ibiltzen naiz soinu teknikari bezala ipuin kontrari batekin, Amelita Xirkitu inostenekin, eta doa musikari batekin, ez da? Orduan, gitarrista hori musikatik bizi da. Igual lotzen du musikatik bizitzea rockero izan da zure taldek funtzionatuta hortatik bizitzea, ez? Baina pentsatu dut eta politi izango litzekela irutzen zait edo bueno, bizi gozatu ahalko nula ofizio hori, baina bueno, ez da erresa eta hoi ez, autonomo egoera badakiu zein den Espainin, Frantzin bastanteko laguntza gehiago dauzke sortzaile batek, edo, bueno, ikusten du horre bai desoreka hori, eta ez da zerbait erresa musikatik bizitzea edo gitarra jotzetik bizitzea kasu honetan. Baina, berez nahiko zenuke, osea, hori zure ogibide bihurtu, nahiz eta diosuna ez izan bakarrik dugun ideal edo ideario hori jarraitu ez, kontzertuak emanetak bitxo baizik eta, bueno, pues, ofizio horretaz ez, bizi. Bai, gustatuko litzaieke, klaro, gero ofizio baten hasten zanen ikusten dik oso bere alde honak eta txarrak, eta ez dakit nola emango zin, orduan aukeratu behar nuen bizi guztirako hori, ez dakit izango litzeken ez dale zuzenena, ez? Baina hola, kanpotiken ikusita inoiz hori ingabe, esatetu noski baietz ingo nula lan musikari bezala, konposatzetiken edo dena delakoa. Eta orain zein da zure ogibidea? Oain momentu honetan ikusentzunezkoa da nire ogibidea, hola nola izatetiken, Xaloa eta beste proiektu batzuk. Baina, bueno, oin arte ostalaritzan lan indot urte askoan, eta jaiatu zen momentu ostalaritzan nolabait erresa da, ez? Ostalaritzan hastea, seguro ezin entzulen herriko tabernan behar duela langile bat asteburutako, seguro baietz, orduan. Erresa da, hor sartu nintzen eta urte asko pasatu nituen hortan, eta ja behar nun atera, ja behar nun moztu hori, eta hasiranen eozin gauzetan, fabrikan, berrintzai zertan, ateratzeko hortiken. Eta, bueno, hain da momentue, bai, hain izena serioski planteatzen, serioski atek jotzen ikusentzunezkotiken nire biziatatzeko eta nire ogibidea hori izateko kondizio hobe batzutan, ezta? Azkenen lan sueltoak inez eta deusen lotuta, deusen finkua eduki gabe lan ikia ez da oso osasungarri, Eta, bueno, nahi nuke zerbait hori pixko bat ofizializatu edo bai, txukundu ez dakite lan finko bat, denak esaten duen funtzionatzeko modu hau ez, baina hori zerbait establegoa. Eta nola ikusten duzu adibidez, porque artean ez egon kortasun hori eta prekarietate hori beti existitu izan da, ez? Orduan nola egin dezakegu hori finkotasun hori aurkitu ahal izateko, edo ofizio bat aukeratzen duzunean, berdintzait musikari edo dena delakoa, kondizio duin batzuetan egin ahal izateko, eta ez bizitzeko beti hori, ez diozu, lan bat hemendik, beste handik, nola egin dezakegu edo ze aldatu barko genuke? A ber, nik ez dut inongo soluzio perfektorik emango eta ez dauket inolako egia absolutorik, baina igutzen zait badagoela referente batzuk gure baino beki funtzionatzen duenak, ezta? Nik gizarte, persona bezala, biztanle bezala, hemen napar bezala, iduten zait, bai inbarko gonukela, baloratu gehiago igual jenden lana, antzerki batera baten ganen eta ordaintzen duen sarrera hor dago modu batera zure, ez dakit, ulertzea, ez? Ulertzea lan bat dagoela horren atzetiken. Askotan kostatzen zaio gehiago igual kontzertu baterako sarrera ordaintzea ez balin bada berritxarrak edo denak izautzen dituen talde famatuok ez balin badie. Askotan zaila da eta ikusetek, jo, sarrera gabe izan barado, ez? Musika sarrera gabe izan barado. Baina horratzen da hon lan guzti horrek, hasi beharko ginuke hasteko herritar bezala hori nik uste baloratzen gehiago, naiz eta goraka doan edo irutzen zaiten oain ja jendek pixkoa gehiago baloratzen dola hori edo errexago ulertzen dola, irutzen zait bai badaola lan bat horren atzetiken. Eta gero esan dakoa, ez, badaude eredu diferentek, funtzionatzen duenak gure baino bekio ja ez herritar bezala baizik eta igual legek asmatzen dituen jenden ikuspuntutiken. Eta adibidez hori ez, autonomoan egoera kaiskarra hemen edo traba, oztopo, esik jartzen zaizkionak autonomoi hori dena honen kontra doa, nik uste sortzaile baten kontra edo bere ogibidea landu nahi duen baten kontra. Claro, porque hemen autonomo izatea
artista baldin bazara edo artearen munduan murgilduta baldin bazaude ez, pentsatuta dago autonomoaren kuota edo adibidez, goruntza joango dela, ez? Pues adibidez, pues, ez dakit, zurgina zara, hasten zara, jende gutxi duzu, baina gero klientela handitzen joaten da, eta orduan zure soldata ere handituz joango da, urteak pasa, orduan horretan dago, ez? Oinarrituta horrelako zerbaitetan, ez? Bai. Baina artean askotan ez da horrela gertatzen, osea, ez duzu klientela bate izaten eta handitzen eta askotan oso horrelakoa da. Osea, zurginaren kasuan izan daiteke ere, ez? Baina artearen kasuan fijo baietz. Oraindik zailegoa eta gero, bueno, iruditzen zaitu hain gerotak gehiago da hola ontara dedikatzen dena edo, Bai, bide hau erabaki duena profesionalki egitea, ez? Esango nuke baietz, leheno igual dena bideratu guazion, konstrukziora, burnie, badakigu zein dien ogibide betikoak. Eta baina iruditzen zait, bai jendek, seguraskirero izango da beharretik urrundu galako, ez? Neratek behartzun ni baino gehiago lan finko bat eduki, ez? Eta baina ematen da pixko bat akomodatu gala, edo beste baldintza batzutan bizi gala, eta gehiago aspiratzen dula hori, ez? Zurea ikeri eta hori da. Eta nik hori defendatzen pile bat, eta hemendiken eskerrak nire amata nire ikeri, ze inoiz ez teatra bat jarri, irudia ikasi nahi nun, soinu ikasi nahi nun, eta denak ikasi nitun, naizta etzun ematen, naizta beste bide batzuk baino zailegoa ematen zuen, ez dut eduki inolako oztoporik eta nahi nuke hori izango balitze bai etxe guztitan. Claro, eske hori da, ez? Badago orain nik uste orain dagoela nahiaren aldeko puntu hori, ez? Bai, bakoitza egitea nahi duena, eta igual egia da baita ere ez dugula behar hori hainbeste sentitu, azkeneko urteetan, baina gero frustrazio puntu bat ailegatzen da, ez? Non nahi duzuna egin duzu, baina gero ezin duzu horretaz lan egin. Ez? Eta karo, hori izan daiteke ere nahiko potentea, ez? Osea, oso, esan duzuna, ez? Pues, eskerronikoak, eta eskerrak eman behar diegu gure gurasoei nahi genuena ikasi dugulako, baina gero industrian zaudenean, batzutan da, como, hostia, eta orain... Bai, bide zaila aukeratu genuen. Bai, bide zaila aukeratuta gainera, nik uste formakuntza aldetik eta ikuspuntu aldetik bai adidela asunto aldatzen, baina gero gizarte aldetik eta legedi aldetik eta oso mantxo goaz edo ez dugu aldatu, ez? Orduan, karo... Bai, gero eta jende gehiago dago ontan lan ingon lukena, baina ez da moderatzen eta ez da bilatzen beste biderik, baina iruditzen zait beste arlo askotan bai, bai igual ikusentzunezkoa eta artea edo sorkuntza eskatzen duen gauzek, baduela beste sensibilidade bat, ez dakit nola esplikatu, baina azkenen da zerbait burutatik atatzen dena, idea bat garatzea, zerbait originala edo zerbait jendengana aiatuko dena. Baina, iruditzen zait, ogibide guztike bai daukeala zaie, ez? Igual, bai, ez dauketela neratek zeuken behar hori lanerako edo diru egiteko edo dena delakoa. Baina, bai, iruditzen zait, dela zaie hori, ez? Dena dijoa gero eta bideratu goa enpresa handi batentzako lanikera eta ez zuk zure txiki edo proiektu txikitan lanikera, ez? Eta bai, nik alare betingo eta apologioi, ez, ikasi izun nahi dozona, gero lan itea tokatuko zaizo mile gauzetan, eta egun batzutan badaude eta mutzen nahi zen, azatik ez nuen soldadura ikasi eta listo, ez, aztuko nintzen eta engo nintzen ointxe lanen, eta seguraskiro duko nuen kotxe hobe bat. Baina horreraino, ez, gero barrenen daun guztie, azaletik kanpo daun guztie, nahi honek betetzen hau eta zorionez hau ikasi alizan nun, nahiz da guain, nik bai zailtasune dioten ikasteko, badauket esperientzie, badauket ezagutza arlo diferentena, baina alaren eretzako ere zaila da mundu hontan sartzea eta mantentzea. Claro. Bai, nire horren alderago, ikasi nahi duzunat, ze gainera, gero ikastearena beste, adibidez, karrera edo goi mailako ziklo bat edo dena delako ikasten baldin baduzu, ja formakuntza hori baduzu. Eta gero horrek eman dizkizu, irekia dizkizu bateak, beste edo zertan sartzeko, ez? Baina, nik uste falta zaigula baita ere, ez garela batzutan konsiente, ikasi hau, nahi duzu hau, baina baita ere jakin, gero sortatuko dena, ez? Batzutan da, ya lo descubrirá, ez, baina, baita ere, konsiente behar zara, ez, nahiz eta hori ikasi igual ez duzula
aktore bezala bukatuko, edo ez duzuela musikari bezala bukatuko, edo... Baina, jarraitu ikasten ze, oso interesgarri izango da, eta... Baina baita ere jakin behar dugu, ez? Gero dagoena, ez, realitatea. Bai, zertara goazen... Hori da. Baita ere konstienteki egiteko eta gero aldatzeko, ez diot damutzeko baizik eta gero, baita ere hori horretan ere aldaketa bat sortzeko, ez? Ze bestela, nik uste, bai, artearen egoera egongo dela, ezagit, gero eta prekarizatuagoa bihurtuko dela, gero, ez egit. Gero ere bai, irutzen zait mundu dijoala, dena dakiun bezala mundu dijoala latzen super azkar, eta leheno igual disko bat grabatzeko behar zinun nik ez da izan bat diru, baina gaur egun disko bat grabatzeko ez duzu behar deus. 1 euroan eukezakezu materiala, mikrofono bat eta soinu txartel bat, eta etxean grabatu, eta lagun batek izango da ez dakiz zer, eta zukin ezakezu zure kabuz, eta gero sare sozialak, ez? Sare sozialak edonor bihurtzen duela referente, edozin bere etxetiken bukatu dezake izaten mileka personan eredu, ez? Orduan, horre bai badago puntu bat, dela zuk zure etxen indezakezo, jaztik ezo behar leheno behartzien medio garestik, ja medioak merkeoak die, eta nire bai super horren alde, nola deusekin zuk etxen indezakezon eta zurea jorratu, baina bai kenduko niola, saiatuko nitzela kentzen pisu ere bai izar itxuri horrei, ez? Nire bai hasi nintzen gitarra jotzen, seguraskire nire gaizka adolescentek pentsatuko zuen izar bat izan hartzula, ez? Eta ereduoik garai hartan ginuzenak. Eta juten zait, pixko bat arten hastengan jenden olako fonduan, ez dut esango denana, baina, bueno, ni bezala nera bai hasten zanen, bai izar izatera behide bezala, ez? Eta juten zaite edozinek, ez? Ez nahita nahi gabe baizik eta sistematikoki ere bai eramaten gaituelako ontara, ez? Eta ez dugulako beste zer ezagutzen, ez? Hori da. Osea, azkenen ezagutzen duzuna da hori. Ez duzu ezagutzen zer den ofizio bat, ofizio bezala eukitzea, hori lantzea, ensaiatzea, egunero nahiz eta boloreak ez izan, eta ez dugu errealitate hori ezagutzen, ez askotan. Hoi da, eta erakutsi zaiuna da, edo dakiuna, edo uste duna da, musikatik bizi dienak diela famatunak, ezta? Eta horrengatik esaten nuen leheno, nola, ipuin kontalara baten gitarrista musikatik bizi da, edo, eske ez dakit, jende asko bizi da musikatiken, gauze sinpletatiken. Berbena bat bizi daiteke, berbena bat jotzen duna bere auzoko, bere zonaldeko herritan, bizi daiteke persona bat hortikene bai. Bai, erazatzen duzuna ere, esan duzuna, ez, zure kabuz sortu ditazkezula gauzak orain eta ez hainbeste dirurekin, baina baita ere, nik uste horretan, ere esan, sartu zara izarraren kontuarekin, sortzen dela baita ere beste frustrazio puntu bat sortu daiteke, ze baita ere da, como, bale, orduan ni sortu dezaket, baina sartu berretuzun orduak, sare sozialetan hor ateratzeko horretuko, hori baita ere da beste lan bat, ez? Osea, batzutan aktore zara edo musikari zara, eta egin behar dituzu horrelako, nik ez ditu zarego soziala guztoko, baina eske ez baldin bazaude hor, ez zara existitzen. Nau guztiz ados, guztiz ados. Ez zara existitzen. Gaina guain da momentue, klaro, eske garaiak alatzen dira inbeste, nire arrebak eta nik, eske bira, ematen gara lagurte. Nire arreba da ni baino lagurte zarragoa. Eta berak zeuken, gatibun disko hori, ez aitan nola izan zora mena ustez, gatibun disko hori haitu ginen 1000 aliz gure etxen. Disko horrek emantzitun bueltak raiatu arte. Klaro, gero nire etzen naiz eta USB dauket edo MP3 dauket. Eta musika kontsumitzeko modue kanbiatu zen pile bat denbora gutxin, ez? Leheno zen duken kasete edo disko bat, eta hoi, etzen eusken 1000 aukera, ez? Haitzen zinun hori eta egurre horrei. Gaur egun berriz, haitu ezakez 1000 musika berri, gaur bizuk oraintxe bertan atera don diskoa, ez da saltzen, zintzilikatzen da. Osea, salgai dago, baina zuzenen ja zintzilik dago, ez? Orduan, ostia, garaiek aldatu die pile bat, musikarako daukegun aksesibilitatea da ekstremoa, osea, hau baino gehioia ez dakit nola izango litzeken, nik uste ez dela posible, ez? Sartu YouTubeen eta dituzo gaur atera diren 30 abesti berri, minimo, osea, 30 da oso gutxi esatea. 30 atelako die udan egun baten Euskal Herrin, hola. Eta bai, horreke bai dauke puntu handi bat. Esaten zinuna da, klabeare bai, nola nasi den estetika edo itxure edo puntu hori eta musika edo zure disiplina artistikoa. Ja dena doa bat.
ez da nahikoa iken ozon musika, ez? Behar du atxaure hori edo kolokatu nolabait arropa baten eta itxure baten. Eta hori, sare sozialak eman baitiozo, kamisetak eman baitiozo, disko batea behazo, ez? Zu bakarrik. Zu bakarrik, zu eta zure lagunek, ez? Zatela hiru rockero, gu bezala, ez? Eta, adibidez, gure lagun batzuk beste talde batekoak eta zituen kamisetak eta bi modelo, ez da inbeste, bi modelo. Baina, klaro, gero dituzo bi modelo, M, L, S, taila guztik, da kriston lana. Eta berez, nik esaten un bideoklipik ez daukeu. Eta nik esaten un eske, gu ez ga bideoklipe egin behar dago, guk musika ikeu, ez? Baina gero lagun guztik esaten ditu gaizka. Inbarrazo kurrikulum, inbarrazo bideoklipe, ze bestela etza ateratzen, eta egia da, ikezo bideoklip bat, naizta kutre izan, naizta hobea izan, naizta idea hobea edo txarragoa izan, eta jendek ja ikusi zaitio, eta nolabait jendek behardo ikusi zu kantakin batera, ez? Eta aldatu da, mundu hori aldatu da pile bat, dena inberra da guain. Manager, dena. Menos mal, zu adibidez, pues eso, gauza ezberdinak dakizkizula, eta adibidez zure talderako, pues eso, laguntza hori, ez? Ematen duzula. Baina, klaro, ez da ohikoena. Osea, azkenean, pertsona gazte bat, baitu bere ikasketak, normalean, espezializazio batean, ez? Eta gero, ateratzen dara mundu esaten du, ostreauz. Eta nola kudeatzen dut nik hau, ez? Ze, igual, sare sozialak gustatzen baldin bat zaizkizu, oie, pues a tope, baina behar duzu, osea, azkenean sortzeko eta zurea egiteko, behar duzun denbora hori, zatitu behar duzu 1000 gauzetan, eta gero esaten zu, baina zertu nahi naiz? Zer naiz ni? Zer naiz ni? Zertu nahi naiz? Ditzen musikarieni... Claro, eta interesgarrina izango litzateke, joder, pues ni hau egiten baldin badut ongi, ez gero kontratatuko dut, ez dakit nor, jantzia sortzeko, eta izango da jantzi bat dela, hostia, porque gainera inspiratuko da, nik sabes? Saretze kolaborazio hori sortatuko da, eta izan daiteke mundiala, baina, karo, ez dago dirurik, oso zaila da, ez? Nik adibidez, diseinua indot eta gauza asko indot, baina ez zait gustatzen gure diseinuak nik itea, hori ez da inedioten zerbait. Zeda, nik ja indot musika, osea, ja barede gaizka. Gaizkak indo bere partea, eta guain parte hartzeko beste norbaitek, ez? Beste jende gehion hitze edo ikutu ez, estela da nik indako letra edo nik indako melodia batzun gainen, bueno, letra gehi melodian batzun gainen, nik indako diseinu bat, gehi nik aukeratutako ez dakiz zer, nik nahiago dut etortzea beste persona hor eta ikia, eta gaina emate jot espazio bat, plaza bat, nola esatetik diseinagore gazte batei edo berrintza izenei, baina, bueno, debai konpartitzen puntu hori horreraino eramatet gustatzen zaitelako, bestela ikusten nahi zelako ni gehi ni eta ni gehiago, ez? Nahiago dut konpartitu eta beste jende batek parte hartzea, adibidez hori. Indezazketen gauzetan, baina, bueno, eta hori poliki litzekela, iduten zait, egin beharko gonukela saretu gehiago puntu hortatik, ez? Ni musika talde bat naiz, eta nire borondatez ikendot musika, eta euki beharko gonukela lotxa gutxio esateko adibidez. Ni diseinagore bat naiz eta ingo dizot, edo zer duten izo iken balin baizot. Esango dizu ez, baina lotxa ez hoi behar da, eta gero ere bai ulertu behar da, lanak balore bat, prezio bat, nola bai esatetik, prezio bat ez dona izan beharrik dirue, baina, bueno, lan batek bere kostea dauke, ez? Eta hori bai baloratu behar da. Nik ez dut esaten musutrukin behar denik denak, eta inondik inora gaina. Baina, bueno, bai saretu eta artista diferentek inberko ginukena, elkarrekin lan gehiago, dutzen zait. Eta adibidez esan duzuna, ez direla musutruk egin behar gauza, gertatu zaizu noiz bait, igual musikan ez, baina beste lan batzuetan, ez esatea sentitzen zenelako ez direla kondizio egokiak, osea, adibidez, porque nire gertatu zait, hau egin ahal nuke eta diru hontatik, bai, jarraitu dezaket hau diru hontatik honengatik egiten, baina esango dut ez zait iruditzen hau justua denik, ez? Gertatu altzaizu noiz bait? Ez ezkoa esatea ez dakit pasa zaiten. Baina hemen itxegu pausa bat, ez dakit esan duten noiz bait ez ez. Bale. Osea, zerbait eri seguro baietz, baina, bueno, gaina zara izotena, ez? Auzolanetik heldu naiz, orduan nire eskola beste bada, beste modu batekoa da, ez? Eskola ofizioa ulertzeko ere bai, zenik inditot lan asko musutruk lehenbizikoa kobratu nun arte. Initun 100 musutruk bat kobratzeko, ez? 100 bat garrena kobratzeko. Orduan, nire eskola igual ez da ere egokina, baina
Musutrukena, bai egiten zaite importantea, baloratu behar dira da noik, ez? Askotan ematen du, diseinaore batek bakarrik hartu ditola lau argazki psikolax bat da, ez? Hartu dito lau argazki suelto, eta pegatu dito leku berdinen, gaina gaizki moztuta, osea, ez do balorerik edo, ez do lan asko, ez zaio lan asko kostatu, eta realitatea da, pasatu ditola 1000 ordu, kolore bat aukeratzen, nik ez dakit zenbat, eta hoi ez, baloratu behar da, eta iruditzen zaite herritar bezala oraindik ez gaudela guztiz jantzita. Bagoazela bideo hortan, baina ez dakigu oso ongi oraindik zenbateko balorea den. Eta horren reflejo oso garbi bat da, diseinaore bezala askotan die lehiaketak. Ez dakit nongo eskolarantzko logo bat eta da lehiaketa bat. Eta iruditzen zait kriston atzera pausoa. Eskatzea langile bateri sartzeko logo bat iteko zenbat denbora behar da. Igual ematen da 5 minutu diola, edo ordu bat dela, baina ez die, 25 ordu sartu bezkizunak logo simple batei, ez? Ordu nahi eskatzen formatu bezala edo funtzionatzeko modu bat jarri du lehiaketana, dena eskatzeiu 10 personari, edo 10 personak parte hartzen du, bakoitzeko 25 ordu sartuz, eta gero, patzen du bakarra irabazlea. Claro, zenbat lan ordu indie, 25 bali madie, 250 ordu lan indie, bakarrik ordaintzeko 25. Claro, oso gaizki plantatuta dago, ez? Adibidez, garbi, lehiaketan formatoan kontra nahola. Bai, hori antzerkian eta baita ere batzutan geratzen da, adibidez, badago Nafarroako arte gazteren topaketak, nik uste hor baita ere arte grafikoa eta diseinua eta ere sartzen direla, eta hori baita ere lehiaketa batzuk dira. Eta batzutan, ari zara obra bat prestatzen, baldin bazaude zure gazte pasio guzti horrekin igual, ez inporta, ze gustatzen zaizu egiten duzuna, baina gero atzeraka begira esan duzu, hostias, zenbat hilabete pasan dituen horretan, eta gero, pues menos mal zerbait irabazi nuela, porque bestela? Eta menos mal, irabazi bali mazo hori da, ze gehiengoak ez du irabazten. Lehiaketa baten parte hartzen badu 10, batek irabaziko du, bik irabaziko du. Claro, eske da formatoa oinarritik gaizki dagoen zerbait. Eta gero, auzolanaren aipatu duzuna, ez zait berdina iruditzen, ze gauza bat da, auzolanetik egiten dituzun gauzak, edo zure, militante bezala, edo sozialki, edo itxaso bezala, porque hau da dakizuna egiten eta hau da gizarteari eman nahi duzun aletxoa zure herriari edo dena delakoa, nire naiz, herriko krosean speaker, eta ari naiz aurkezle lanetan, baina ez dut kobratzen. Baina, ongi, oso ongi. Gauza ezberdin bat da, baina gauza bat da hori, eta nahiz eta auzolanetik gauzak egin eta batzutan gratis egin, edo hainik, nik uste horren alde nago, baina ez da berdina, zure lana denean, eta nik uste artean geratzen da hori askotan, hori zer den lana eta zer raiten aixialdia, batzutan, ez dakigu hori nola mugatu, bai, eta orduan, gustatzen zaizunez, egin dezakezu diru honengatik edo gutxiagogatik edo doainik ez. Bai, guztiz ados nago, eta eske egoera da guztiz hori adibidez bida, auzolanan kontukin. Nei supergarrantzitsu egiten zait, jendekitea gauzek dirurik tarten ez da hola. Da, zerbait supergarrantzitsu ikusten dutena eta zure auzokoari laguntzea, hori da behar do bizitzeko, ez dakit, munduk funtzionatzeko ongi behar don zerbait dela egiten zait. Baina, horrek nasi do Euskal Herrin, hainbeste auzolan eta hainbeste norberak bere borondatez indako gauzekin, adibidez oain, zure ondoko herriko gaztetxean inbarbalin bada kontzertu batzuk eta ez balin bada soinu teknikaririk, zenbat kostaten zaiun pentsatzea soinu teknikaririk patu inbartzaiola, diru bat patu inbartzaiola, beti izan du da ondoko herriko nik ez dakiz zein bazekina manejatzen da indona deusen truke. Claro, deusen truke indo, baina berez ordaindu inbartzen. Edo musikarekin berdin, ez? Zenbat kontzertu ikusi ditu musutruk, dena formatoa planteatu da musutruk, ez dutela gaizki ikusten ez dara, ez? Baina, igual beste baldintza batzutan. Eta garrantzitsu da otea gauzek musutruk, ez? Baina, ingan nasi momentu baten. Hainbeste izan du die musutruk, ja ikusten dula musutruk izan beharra dola. Eta musika izan beharra dola, pasioz edo zure aixialden iken ozon zerbait bezala, ez? Ez da zerbait horrengatik bizi irabazi behar dozona, ze asko kritikatzen ditu sarera garestik hartzen dienen, edo bihurtzen ganen nola esan. Zein da hitze, tipo mundu guzintzako modukoa, ez? Komertziala bihurtzen zen momentu hortan, klaro, zerbaitetik bizi behar dozo, komertziala
Komertziala da. Guztiak gara komertzialak. Eta lekun leku, esan nahi dut, sakanan oi musika egitea komertziala izatea da. Pues igual bai, esan nahi dut, sakanan oi musikak funtzionatzen do. Jende gutxi hasten da sakanan iken, ez dakit, ni beste bluse, hoi da adibidez, ez? Orduan komertziala izaten da, bai, nahiko lausoa eta korapilatu da. Bai. Bueno, ari gara hemen... Bueno, eta apa sakanako hori taldek, oso zuekin, baina ulertu behar di gauzek. Bai. Eta etorkizunera begira zertan gustatuko litzazuke sartzea? Etorkizunera behide... Zara orain, imaginatzen dut taldearekin hori nahi ezola jarraitu tope, ez? Eta... Bai, bira, justu guaintxe baditu kanta batzuk aspaldi konposatu ginuzenak eta grabatu ez ginuzenak eta ja ikusten du taldea idela beste norantzko bat hartzen, orduan horrin du golpe bat eman maien eta esan, bira, ez du nahi anzturan erortzea bestiok, orduan grabatuko ditu eta justu guain atzo ez eren egun inginun bilera lagunek eta elkartu ginen justu hauxe hitzeteko dela grabatuko ditu abestiok, lau kanta diela, EP txiki bat grabatzeko eta musika taldekin mintzat hortan gabiltze. Justu baintxe, hemendiken bilabereta sartuko ga estudioan lau kanta horiek grabatu eta horrekin guratzen den guztie, ze kanta grabatu eta diseina horia behazo eta maketatu behar da nonbait. Eta izango da zuen lehenengo epea? Disko bat etera ginen hasteko, duela, hogeien atera zen diskoa. Eta orduzkezti kontzertu jotzen da biliga, gora eta bera biliga. Komposatzen da bai zeitu du, de hecho kanta berri kontzertutan jo izan ditu guain aterako jun kantaok. Eta azkenen behar dozen momentu baten ordenatu berriz, ez? Desorekatu zen, azkenen norberak hiru gizaki funtzionatzen, batek gaur baju gongo da, gaur bestek ezingo do, eta ez da gure ogi bidea, orduan aixialetiken den puntu hortan, beti ez da egon tensio berdine, gogo berdine talde guzitan edo disiplina guzitan pasatzen den zerbait da. Eta guri pasatzailu, orduan, hau bai izan du da momentue elkartu dienak hiru lagunen gogoak eta esan duena, bera, posi ningo du. Eta musikalki bintzat hortan hau. Eta bestela, nahi nuke ikusentzunezkotiken segi, jorratu, ikasitakoa nonbait empleatu eta gehiago ikasi, batez ere gehiago ikasi. Eta hori izango litzeke aukera hobena, seitzea hontan eta eukitzea aukera mendiken. Etxea ordaindu, erosketa ordaindu eta dena ordaintzeko. Beraz, etorkizuna bideago jarraitu, ikasten jarraitu eta lanean aliketa gehien, eta lehen esan duzu ez, igual modu finkoago batean, ez? Bai, ilusiotik hori esatez behintzat. Gero ikusiko du bizik nola eramaten gaiton eta ze fabriketan bukatzeten edo zeta bernatan lanen, baina... Ja, izan daiteke, baina bai. Behintzat, nik uste baita ere, ilusio hori eta gogo horiek oso garrantzitsuak direla horretan jarraitzeko eta ikasten jarraitzeko eta horretan buru bete hor sartzeko, ez? Ze bestela, ez aldin baduzu hori. Da, emozio garrantzitsuna, gogoa. Ezin gauzetan hasteko, gogoa eta ilusioa baldin baduzu, dena da hortik gora. Zinezkoa da bestela. Bai, bestela utziko benuk ez... Asarretuko ga, eta talde askotan frustrazioa daude, nik musikari bezala, esaten duna, ez? Beti ez gaude motivazio berdinekin taldeko kide guztik. Orduan, behar dena da gogoa, eta norbaitek ez baldin badu gogoi, itzin beharko da berekin eta bilatu beharko da, baina jende gogoa daukenen horratatzen die egitazko altxorrak eta egitazko gauz brillantek. Baina bukatzea gaude, baina ez dakit zerbait duzun esateko, esan ez duzuna? Ez dakit asko izin dut igual, ez? Ez, itzekin dugu nahiko baina horrela dira elkarrezketa guztiak. Ez dakit, ez dut nahi inor desmotibatu, nahi dutena da kontrakoa, dirurik gabere bai gauze pile baten ditezke, inberra duna da hoi eta etxen indakoa gure gauzek baloratu eta oso garrantzitsu ere bai niretzako da egoakin ariketa bat, baina askotan hasten ganen, disiplina baten hasten ganen adibidez pintatzen, ez dakiz eta gauzeko ongetan zaizkiunen bai dauku joera bat izarran kontzeptu berdinetik doa, ez? Bestek baino hobea sentitzen puntu hortatik nik uste badaukela igual egoera honek eramaten gaitu ontara, baina iduten zait bai inberdula bestek aitu, ikusi, baloratu beste lanare bai, ze askotan gurea baloratzen du indartsu eta eskatzeko gaiga guren gauze batzuk, baina bestena gutxi esten du eta eozin herritan, eozin txokotan daude kriston musikari, kriston musika taldeek, eta hemen bai inberdot kritika bat azken alin kuadrien komentatu duna taula, estetikakin hain lotuta dagoen puntu hontan, inberra du galdera bat gure bururi egitan zenbateaino edo noraka nahi duen hartzea
bidea honek, ez? Azkenen gizon argal batek aukera gehiago ditu, gizon lodi batek baino estetikan sartu gan momentu honetan, ez? Musika bakarrik izango balitz eta entzun bakarra ingo baginun denak berdin gozun. Baino ja gaur bai kanonak hartu duela indar gehiago eta zergatik funtzionatzen du gauzi batzuk beste batzuk baino gehiago, ez? Nik uste hor bai inberagula ariketa guk gure etxetan, gure burutan, artista bezala, herritar bezala, dena ze bai iruditzen zait gidara hartzen zentzu hori, ez? Eta eozinek ona balimaza ona za eta seguraskire jendek baloratuko doi, baina bueno, bai estetika idela pisu bat hartzen eta pisu hori inbaraduna galetu gure burun ze norantzkotan nahi duen joatea. Iruditzen zait garrantzitsua dela. Bale, begira, hori ningu zut azkeneko galdera bat ez dela nirea, eta nahi baduzu, hildo hortatik egin dezakezu gero zuk zurea. Ze oso galdera interesgarria da, edo hausnarketa interesgarria da, eta hori egin behar duzu fijo, galdera bat utzi behar duzu horreko gombidatuarentzat. Beraz, igual. Bale. Hau da zurea. Eta gero, zurea egiterakoan, egozu hildo horretik joan zaitezke, zen nahiko interesgarria da, eta ez da atera oraindik hori, hausnarketa hori. Ados. Bale, orduan, zure galdera. Noiz konturatu zinen arte munduan sartu nahi zenuela? Nik uste umedatiken. Enitzela konturatu baizik eta jaio nitzela arte mundun, eta ez dakit, eskulan egiteko gogoa txiki-txikitatiken pintatzekoa, marraztekoa, gero idijoa bihurtzen beste gauz batzutan, gero nahi oso pintatu eskolako maile, baina papera ez maile, baina eske zerbatengatik nahi oso pintatu maile ere bai, orduan nik uste ez doket esan zergatik nahi zenuen pintatu maila? Maile daukelako puntu bat gehiago, delako beste tekstura bat da, egurre, ez da berdine paperen pintatu edo egurren pintatu. Pintatu, ja. Da, disiplina haratago ematea, ez? Aldatzea boligrafotiken arkatzera bezala, puntu hoi, borratu ezakezo, ez? Maile pintatzek badauke bere puntue, así que irakasleek haitu zuen etxetan garrantzitsua da ustea mailek pintatzen, gero borratuko die. Eta mailak rajatu, eta mailak rajatzearena, edo egurra rajatzearena? Hoi tailadoan aurrekaria izango da, baina... Uste obsesioan euken horrekin, etxean ere, nire logela guztia dago... Markatxo bat beti hor, gurutze bat. Bueno, noiz konturatu nintzen, nik usango nuke pixkanak azazela konturatzen, hoi dela zure bidea, edo ez dikezola beste bide batzuk nahiago jozola hoik, baina arten mundun unmetatiken marraztea gustatzen momentutiken, edo eozin eskulan ikenun momentutiken, nik uste ja aukeratuta heldu zela. Erakutsi zitean angatiken, nik uste nire biziko 5 urtetan ikasi nun angatiken, ja barrenean neon. Bale, oza, ja, argizu txikitatik nahi zenuela. Bueno, batzutan gertatzen da, horrelakoak. Nik uste dela nahi nuela baino gehiago nengoela dela. Bai, zinela, bai. Eske, ja, odia oso filosofiko jartzea, baina lagun batekin, justo hori, lamina hori ekarri zuela dela grafiteroa, eta gainera duela gutxi profesionalizatu izan da, ze bazen, lore zaila, amak ez zion utzi edo bide hori jarraitu eta bat, baina esaten zuen eske ni hau nintzen, eta beti horitzen ez, beti horitzen daute ni eta marrazki bat, eta bai, batzutan ezakit destinoa edo horrelako ezakit izaera hori jaiotzetik daukagun, ez, baina... Bai, jaiotzetik nik ez dut uste, gehiago da ikasten dozuna, ez? Bai, ikasten duzu, baina... Bueno, eski jarri gaitu... Baliabiderik gabe inorrezta musikaria, ez? Hori, bai, baina... Jaio banitzek gaur gazan, bai, logikamente. Bai, baina, ez nien izango, baina grin hori igual bai... Nik adibidez uste dut... Zagit? Bai, sortzen puntu hortzatiken igual, ez? Nik uste dela hori, sortzen... Nire kasu behintzat ulertzen dutola, zerbait sortzen puntu hortatik dator, eta ez musikatik edo pinturatiken baizik, eta zerbait eskaini, zerbait sortu, zerbait berri egin paper txuri baten gainetiken. Nik uste nirea behintzat hortik heldu zela. Bai, seguraski arreba bat duzula esan duzu, ez? Naia, hemendik muizu bat. Eta bera bada hori artista edo arterekiko, bai? Naia artista da, kriston artista da, kriston ahotsa dauke, berekin konpartitzeet iken duten kreatibidade guztie, berdin doz zer den, beti berekin konpartituko dut, eta nik uste bera ere bai nire eskola, ez? Baina
Bai, bada, baina ez profesionalki eta ez dara ez bere proiektu bat eta deus. Vale, baina bai badu grina hori edo ez. Vale, igual, pues ez da konparaketa bana. Baina ezagutu izan ditut, anai arrebak eta batzuk, ez hori, zero interes artearekiko, ez? Eta beste batzuk asko, ez? Orduan, diozu, pues berdina ikasiote edo antzeko paretido, ez? Orduan, zergatik... Zer pasada momentu baten, hor? Bueno, hori dago dira hausnarketa filosofikoa. Bale, orduan nikoen hemen esaldi bat. Zuri txanda. Borratuko eta aurrekoa, bai. Bai. A ver. Bueno, pues igual hoxe jarriko bat, ez da? Zenbateraino izan behar luke Bai. pisua. A ber, nire latrak kaskarra bain. Zenbateraino izan behar luke jarriko dut musikan. Vale. Honengatik etorri naiz, orduan hemen Perfecto. utziko dut, txak, nire tximista. Perfecto, a ver zer dioen. Oso ongi! Bueno, mila esker, Primera, zuei. partzeagatik. Oso ongi. Zorte hon, proiektu guztietan, aberrepe hori nola ateratzen den. Bai, bialiko du, xalo gara hemen aber Hori. sonatu dezaken momentu Hori. baten. Disfrutatu grabazioaz baita ere, prozesu hori ere nahiko Bai, intenso, bidea baina garrantzitsua da, polita da. Así que, eta mila esker etortzeagatik. Oso ongi, zueri eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.